Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak ur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean arrautze ekologiko sektorearen inguruan solastuko gara Mikel Altzuartekin, ondotik ardi esneen sektoreaz eta gasnategien sektoreaz Julen Arburua Artzaiarekin, eta azkenik saioari amaiera emateko ordoki zalditegira joanen gara, eta bertan Alejandro Ibarrak balorazio bat eginen digu nola doan negua eta zer eskaintzen duten Arizkungo ordoki zalditegian. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Dutarumino arraultzaren inguruan solastuko gara, konkretuki arraultze ekologikoaren sektorearen inguruan, eta nirekin Mikel Altzuart dugu, bera arraultze ekologikoak ekoizten ja urte kuadrilla bat, eta Mikel, ez dakit urteak pasatzen dire, sektore aldatzen joaten da, ez dakit momentuan nola dago arraultze ekologikoen sektorea, edo zeintzu dira pixka bat zuen mamuak? Badira Nafarroan ja urte batzuk ari garela kuadrilla bat, arraultzen ekoizpenean, ekoizpen ekologikoan, norberak merkaturatuz bere produktoa, eta horrek derrigor izan behar du ekologikoan eta gure gisako ekoizleek, ekoizle txikiak ez. Eta normalean, Nafarroaren kasuan, inguruan saltzen dugu, eta gero denok topo egiten dugu Iruñaldean ez. Orain ematen du industria eta ekonomia ohartzen nahi dela, badagola hor kontsumo maila bat gora joanen dena, eta batez ere abelazkuntzan haragiak etxai hauniz ditu, kontsumo ekologikoan gehiago, eta ematen du gehien hasiko dena edo azten ari dena dela arraultzen kontsumo ekologikoa, toki hartzen nahi die bertze ekoizpen motei ez. Eta salmenta aldetik guk badugu hurbiltasun hori eta arraultze freskoak ziurtatzen du kalitatea, hori ezin dute ekoizle handiek egiten al. Eta Nafarro, Europako araudiaren interpretazio, araudiak beti bezala interpretatzen dira, norberak bere moduan, eta oilategi handiak ari dira eraikitzen ja ekologikoan. Frantzian badaude, Estatu Espainiarrian ere badira batzuk, eta Nafarroan ere heldu da hori eta badago bat. Ez dakit, ni pentsatzen du superfizia handiekin edo lan egiteko etorriko zirela, beren ekoizpen eta lan egiteko moduagatik, baina ikusiko dugu guk. Indargune hori badugu, hurbiltasuna eta kalitatea eta freskotasuna hori ezin dute bestek eskaini guk. Erran dezagun, oiloaren ipurditik maira, arraultze freskoaren garantia osoa dago, ekologiko izateaz gain, oinarrizkoa baita fresko izatea. Eta gero, batez ere, beldurra handiena dugu, ez pentsa, ez da igual salmenta aldotik heldu, baizik eta ekoizpen aldetik, ez? Eta ekoizpen kontuan, arrisko handiena ez dator nire ustez guk egin aldugunetik, baizik eta kanpoko faktoria dira. Kasu honetan, aberen sanidadea arduratzen diren erakundek eta nola aplikatu edo nola aplika daitezken edo hartzen ari diren neurri horietan. Eta neurri horiek arraultzen kasuan garbi esan behar da, dira salmonela analisiak, ez? Orduan, salmonelaren kontua sartu zen hazkuntzan, interes komertzial batzuk Espainiak esportatzen zituen bere garaian. Ongizate arauak etorri baino lehenago arraultze pila bat, eta hori frenatu nahi zuten Europatik, orduan salmonelaren aitzaki erabili zuten, eta orduan orduzkero ari gara gu salmonela analisiak egiten olioei, 15 astetik behin egiten ditugu autoanalisi horiek, ez? Kontua da, positibo atera ezkero, olioiek hiltegira bidali behar dituzula, eta gelditzen zarela ekoizpen gabe,
eta denbora bat behar duzula zure oilategia martxan patzeko, eta gure kasuan ez dakute oiolotea, analizatutako oiolotea, baizik eta konsideratzen da oilategi guztiako abereak hil behar direla, ez? Zer gertatzen da horrekin? Kaltea da haundia, gelditzen zara kapital galera haundia dago, jarraitzeko lan egiteko modurik gabe, eta lanean segitu behar duzu, baina salmentari gabe, ez? Eta gure kasuan, merkatura zuzenean produktuak kokatzen dugularik, ekoizpen gabe gelditzea izan daiteke merkatu gabe gelditzea ere bai, ez? Orduan, gure zailtasun handiena Europako normatiba da, estatuek aplikatu behar dute, baina gure kontua da nola aplikatu behar den hori, ez? Aldela aplikatu behar da, abeltzainari alden kalte gutien egiteko, eta osasun konsumoari arrisku guztiak ekidinez, ez? Guk horre, alde batetik, pentsuak eta urak eta denak analisiak egiten ditugu, eta frogatzen dugu, aldiro, frogatu behar dugu, garbi daudela edozein bakteria kutsakorretik, edo kasu honetan pentsuan, salmonelatik garbi heldu direla. Oilandak erosten ditugunean ere, badira, bete beharrezko eserto, derrigorrezko eserto batzuk, baina horrez gain ere, ekoizleek bertze esertoa jartzen diete, bertze oilandak azten dituztenak, eta oilanda horiek etortzen zaizkigu esto, ez? Baina arrisku hori, mehatxu hori beti hor dago, ez? Kontua da nola aplikatu den, kasu bat gertatu da Nafarroan, ekoizle ekologikoetan, eta nola aplikatu behar den hori, ez? Eta guk erten duguna da, beraiek erten dute, Nafarroko sanidadekoek erten dute, autokontrol horietan atera ezkero hori nahikoa dela bereak hiltegira bidaltzeko, ez? Eta gu eskatzen ari gara, nola autoridade kompetentea den erakunde bakoitzak, guk ikusten dugu bertze autonomia elkartu batzuetan, autokontrol horietan positibo emanagatik ere beti ari gara kaketan, ez? Guk analizatzen duguna dira kakak, autokontrola da kaketakoa, positibo eman ezkero, beharko zela egin kontraanalitika bat zorrotzagoa, ez kaketan bakarri, baizik eta arroltzetan, eta ez bertzerik gabe abere horiek hiltegira bidaltzea, ez. Bertze tokietan egiten delakoz, eta kriterio hori, irizpide hori aldarrikatzen dugu. Elkartu gara ekoizle txiki guziak, edo gehienak, ez, ekologikoan ari garenak, eta, Nafar gobernuarekin harremanetan sartu gara, sanidadekoak eran digute nola asmo duten jokatzeko, guk ez dugu badagola margena bertze irizpide batzuen arabera jokatzeko, eta bilgura eskatu dugu zuzendaritzakin azaltzeko ezin garela ez zaigola batere egoki duritzen hartu den azkeneko irizpide hau, eta bertze irizpide bat izan behar duela abeltzainak, noizbaitera abeltzaina mehatxu gehien edo etxai gehien dituen unea orain da. Orain nik uste dut abeltzainak inoiz izan baditu, abelazkuntzak inoiz izan balin baditu etxaiak, alde guztietatik heldu dira, ez? Eta sanidadean mami hau guri jartzen gaituzte, gainera industria hundiena baino jartzen gaituzke arriskutsuago, ez? Eta guk ere ezin dugu hori inolaz ere onartu. Ematen du hemen, aberea kanpora ateratzea, kasuntan horietan, arrisku gehiago dutela kutsatzeko, guretako bioseguridaden neurriak ez direla hain efikazak izaten al, eta segurua kontratatu nahi balin baditugu, puntu gutxiago ditugula, eta errealitatea frogatzen du abereak masiboki eta pilatuta bizi diren tokietan, justoz haize osasun eskaxagoa dutela. Biztan da, guk personak ere behar dugu naturalezarekin kontaktua, behar dugu kanporatera, behar dugu naturalezekin harremandu, bestela osasun gaitzak garatuko genituzke haize gehiago. Aberekin berdin. Milaka abere sartzen balin beda toki etxibetean, eta bazkatu eta gure eman bakarri batean zaile, hori ezin da itzinetatera arazorik gabe. Gure kasuan, aberea kanporateraz eta osasun errandezakun, beren toki gehiago izanez, errandezagun beti hain kantidade densuetan ez daudenez, abere gutiago manejatzen dugu, normalean sanuago egoten dire eta horregatik abeltzantza ekologikoan medikamenturik gabe lan egiten dugu, ez? Eta hori bertze abelazkuntzak ezin du egin.
Orduan, erten dute, bai, zuek arrisku gehiago dutu, zuek esto, eta itzaki horrekin erraixa ematen du, erraixago dela gu bezalako txiki bati eburra ematea, granja industria handi batekin sartzea, baino hori ematen du, azkenean erraixago delako txikiari jotzea, ez? Bueno, Mikel, egia esan hor ikusten da arazo garrantzitsu bat, bestaldetik hor dago konsumitzailea hor gaude ez, garbi duguna ja, geroz da garbiago, estensiboa dela bidea, landa garapena indartu behar dela, pixka bat gure paisaje hauek eta zaindu behar direla, eta bestaldetik administrazioaren ikuspegi, irreal hori, errealitatea orain arte indako lanak dirudi ez duela deustako balio, eta bueno, bilera horietan zer esaten den, ere aukera izanen dugu zurekin Mikel solasteko, baina beti eskatzen dugu ez, lehen sektorari lagundu bartzaio, are gehiago nekazari eta beltzain txikiei, eta bueno, espero dugu pixko bat erdaraz esaten den bezala, sentido komun horrek irabaztea eta gauzak behar den bezala egitea. Eskerrik asko, Mikel. Bale, zuei, nahi duzuen arte. Bigarren atal honetan Julen Arburuarekin gaude, bera badakizue, Kortariko bordako hartzai eta gasnagilea, eta badakizue beti ere 2018 urtea, ez dute bere familian Aixa atzenduko, urte borobila izan bai zuten, sari azkarki, eta hala da ez Julen, 2019an ongi sartua gaude, baina tarteka gustura bitzen duzu atzea, eta nola joan zen urtea gogoratu. Ez pixko bat, balorazio bat egiteko, zeintzuk izan ziren pixko bat, sari berexienak edo nola joan zen urtea? Urtea aski ongi gantzen, hasi ginen Espainiko gurmeteko sariekin, urrea lortu ginen gazta onduetan, gero uarterak hilen irabazi Nafarroko txapelketa, gero ordizikoa handi segidan, Euskal Herrikoan bigarren, eta azkenean txapeldunen artean berretz txapela eta konten. Olakoa zaila izin de berretzera, zerbait dite olakoa. Hori da ez, azkeneko izan duzen pixka bat, txapeldun desberdin izan duiren lehiaketa guztietako, beste txapelketa bat, olako zuzer ez? Bai, hoxe. Denen artean iten da beste konkurso bat, Elgoibarren, sekula enitzen izana, feri eder bat iten da, eta, konten handik ere. Ez dakit behar bada ilusio gehien egin dizuen txapelketa irabaztea edo zein izan du da? Ilusio gehiena, hortxe Ugarte eta Ordizi bien artean, ez? Ordizi da denetan handiena, bakarrik Ugarte beti txapel bat lortu nahi eta hortxe konseitu ginen. Arre bai eskaini nahi izan ura, hortze marnean, eta kasik Ugarte, ez? Ordizi handiago da, baina hain bie baten tokatu ziren, pues ez ginora izan disfrutatzeko igual denboraik ez Ordizi behar demezala, dena handiekin. Hori da, azkenean, zueia gasna egiten urte batzuk ez, baina urte guztiak ez dira berdinak, zuek nahizta urtero eguneroko konstantzia hori ongi egin, emaitzak ez dire paten etortzen ez, eta alako baten danak batera gaineaz ez? Bai, urtero saiatzen gara urtero albezain gasna honiten, eta gero konkursotan izaten duzu suerte gehiago igual urteak, edo ez dakit ratxak edo nola izaten den noi, iazko ala izan zen, eta aurten ere saietuko gara iaz bezain gasna honeiten, eta konkursotan ez bagara inongi biltzen ere, seinale hobena izango da ongi saltzea, jendea gustora egote gure gasnakin, eta konkurso etortzen ere ongi eta besten ez ere bai. Konkursoiek irabazteekin beti ere salmentarako sumatuko da, ez pixe bat prensan leku guztietan agertzea, ospe gehiago ematen dio, izen gehiago zuen gasnari, eta urtengo salmentak eskutik joanen direz, gaztak segidan. Bai, konkursoekin izena hor handitzen da gure izen hoi, hasi berri gara gainera, eta guretako indarra handi beda, ez? Eta saltzeko, eta iazkoak akitu ziren Franko Goiz, jendea espero ondago, baina, instante aia merkaturatuko dugu, eta, ez dakik ikusiko da, aurtengo martxan nola izango den. Pentsatzen du jendea, galdea bada, eta, sari horien gatik parte handi bat ere bai. Nola doa aurtengo denboraldia, gasna egiten da, nola zebiltzate? Azaro ondarrean, abendu hasieran hasi ginen, eta orain ja 2 untatik egiten dugu. Eta, gogoz, holako denbora batzuk egiten duen kanpora hasteko ardik ere. Oin arte busti eta hotza eta gandu, eta pixka dudaberria sartuko tegaren edo.
Bai, ezagite hartaldearen tamaina aldetikan, genetikoki hartaldearen ezaugarri aldetikan, iazkoarekin alderatuz, nahiko saiatuko zareten nahiko berdintxu dana izaten? Bai, igual, bai. Saietuko gara igual, gero denbora laguntzen badu, pues, gehiago produzitzeko aukera izin dugu edo ez, baina, bueno, hori da guretzako importantea. Kanpoa laguntzen badu, pues, kanpotik bazka honiz jaten dute, eta mejorare bai. Zuek, Kortariko bordan, gasna desberdinak egiten dituzue, jendeari goratuko dugu pixka bat, ze gasna mota egiten duzue, eta ze izenarekin saltzen duzue. Bueno, behi eta ardi gasnatuko Kortariko izenakin, eta gero denominazioen barnean, Idiazabalen barnean, Infernuko gasna. Eta pixka bat, zuek ja denboraldia jarraitzen, bazka aldetikan ere badakigu urtero ez direla bazka berdina izaten, baina zuek ere garrantzia ematen duzu ez, ardiak ze bazkatzen duen, badu zerikusi handia esnearen kalitaten ez. Bai, negu parte bat izaten da erosiko bazka, saiatzen gara albezain ona erosten, eta gero ja etxekoa ere albezain ona ini, denborak ematen badu eta sekatzea eta lortzen badugu. Eta, hemen den gaintzine ja pixka berotuzkero, kanpoko bazka den gauziko benetako bat izaten da azkenean, bazka freskoi. Gasna ona egitea ez da aski izaten, saldu behar da, ezagit, salmentan nola antolatzen zareten, ondire pixka bat zuen salmenta puntuak noraino zabaltzen zate? Gehien bat hemen inguruko tienda eta merkatuetan, eta gero etxetik bisita guiatuekin, eta emeze jende pasten zaigu, Infernuko errota etxertzeko hor da hortugu ondoan, eta orden jende pastatzen da, eta gehien bat ingurun. Bisita gidatuak azkenean, ora bidean leku oso pollitan zaudete, jendea egun pasa, goiz pasa joaten delikan, bisita gidatuak eskaintza ere aukera hona da ez? Bai, jende ematen duzu erakustera, lan pixka bada pastoa duzu denbora, baina jendeak usten du eta baloratzen du hauniz gure eguneroko lana. Ondiztan merkatuen dienean ez dute ikusten eta ez dute baloratzen zelan den gielebetik, baina ikusten dutenean hor baloratzen dute eta erosi ere haunitz ez hobek egiten dute. Songi Julen, ikusi dugu pixko bat 2018an egin zenuten ibilbidea pixko bat txapelketetan, zu diozunez azkenean txapelketak hor daude, baina zuen indarrak, zuen helburua guneroko lan hori ongitea hortan datza ez, eta azkenean zuen gasna hori konsumitzaileari gustatzea, horiek bai dire epailik onenak ez? Bai, azkenean konkursoak idaz eta gure konsumitzaileai espezialitu gustatzen ez gara inoragaki, eta importantea hori da gure konsumitzaileai gustatzea eta albada gas nagusia urte bukarren saltzea. Horrela izan dadile eta ea 2019 urte ere borobia duzuen. Eskerrik asko. Mil esker. Arizkungo ordoki poligonoan gaude eta bertan zalditegian, nirekin Alejandro Ibarra dugu. Eta Alejandro ikusi dugu bezala guzki pixko eta ateri du, eta gu jendea bezala animatu gara zalditegira etortzeko, baina zuek beti hemen jarraitzen duzue, eta ez dakit pixko bate nola doan negua? Pues, abendu arte ongi ibili da lan egin dugu, eta hortik antzina, pues, eguberretik antzina, kasik, ja, pues, pixkat txarragoa dago, normal, negua izan behar dire holak, eta hotza behar du, eta euria, eta elurra, eta dena. Behar dugunak gero gelditzia, eta txarra mino honak ere egitia, eta hortan defenditzen gara. Ez dakite pixka bat urtean zehar, udaberria iritsi baino lehen, esan dezagun iraiatik aurrera zuek ere, pixka bat zuen lanak baditu ere pixka bat, ez? Bai aurrei lotua eta bai helduei lotua, ez? Aurran asuntua badio extraeskolarrak hori urte guzian. Oporretan ezik, beste gainekuak, oporrak eta besta egunetan. Azten tartean, atzaldetan ibiltzen gara aurrekin, batxugu pila bat, eta hortan, eta gero asteburuan, ona iten baldin badu, uzten dugu pixkat turismo aldera. Bai. Eta turismoari begira, turismoa gehiago moitzen den sasoia, guraldunarekin batera, ja poliki ja esaten dugu martxotik aurrera, desente moitzen dela, guraldera untzen badu, ez?
Bai, aste santotik antzinet, ja jendia mugitzen da. Aste burutan behintzat, Gero aste tartian, hasten da, ekain aldera, hortzen. Ordoki zalditegian, alde batetik baituzu zuen zaldiak, eta beste batetik ere zerbitzua eskaintzen duzu, kanpoko jendearentzat, beraien zaldia zuek zaintzeko, eta kasu honetan ez dakit iritsi garen likan zaldi honekin ari zinen lanean, ez dakit zertan zabiltzan. Pues bitu, hau zikito berria dago, orduan bihardo moitu pixkatez bajatzeko operazio hori, zeratik azkenian zikitzia da operazio bat, eta pixka mugitu, gero garbitu iten dut, garbitu ongi zauriak, eta hori da, pixkat. Zikitu hori ze helburuarekin egiten da? Pixkat, ez dakit, arrokeria edo, behon gauzak ez, gereñun gauzak pixkak bajatzeko eta arrasago ibiltzeko. Bai. Ze adinekin gomendatzen daite hori, edo ze adine du zaldi honek? Gaztetik hobe egitea. Hau gaztia da, 5 urtetu, eta bino zauken arrotziak sobera hundiak, eta orduan zauriare handia, horrengatik hain naiz bueltak ematen. Bino gaztetik hobe egitea. Eta behin sendatzen delikan, berriz ere bere uneroko martxa hartuko du, zaldian jendea ibiltzea, eta jartzen dire ez gero. Bai, patzen dire segidun, eta gainera 2 pasatu gabe, berdin ibiltzen dire. Bai, bakarrik arrokeri hori falta. Negu partean eguraldi kaskarra delikan, zaldiak suposatzen du gutxiagoia kanpora ateratzen direla, baina igual barrenin zaintzen dire, jatera mamartzaile, pixko bat zainketo lanak jarraitzen dute igual. Bai, guk ematen dio 2 aldiz, goizian eta gero arratsaldean. Arratsaldean piensua eta lastua, eta goizian piensua. Lastua ematen da, ja egun guztirako. Eta hortan, gero azpiak ateri eta olako gauzak. Eta dela urte batzuk ere idorpe bat egin zenuten ez, leku estali bat zaldi gainean ibiltzeko, eta horrei esker, urte osoan zer biltzen alda ez. Bai, aurroiek ere horrerik esker ibiltzen dire, beste naz, hor kanpuan egualdi txarrekin gaizki. Zer eskaintzen duzue ordoki zalditegian, kanpotik heldu den jendearentzat, zaldian ibiltzeko ze aukera desberdina dire? Dago paseua, aurra txikien dako, hemen ibiltzia, badago poni bat, eta generalian turistan dako da paseua. Paseoa deitzen dena, ordu bateko hori izaten dena edo? Izaten alda ordu batekua, bikua, irukua, egun osokua, posola. 2 egun, 3 egun, hori pixkat jendiak alduna o biharduna o... Eta jendeak bildurra izaten du, naiz inoiz zaldi gainean ibili, bildurra ematen dit, aspergarri egiten dere hasiera-hasieratik bertan hola pixka bat ibiltza bakarrik, ja hasiera-hasieratik dituzuen zaldiekin, aixa da ordu bateko pase hori egitea ez? Bai, aixa da, eta gainera ez da uniz bihar. Momentuan hartu manejatu pixka, eta zaldiok prestatuak daude hortako. Ikusgarria dena da, ordu bateko pase hortan, ikusten diren bistak, ibiltzen zareten parajeak, egia esan jendeak sumatuko zu ez nola eskartzen du, atatzen dire berrituak ez bultatzen delikan. Horko azpiko jendiak Madrilekuak eta Andaluziak eta horiek ja aluzinatu egiten hemen. Aluzinatu. Gelditzen dire, baino. Eta hori hemen behian, ja goitin ibiltzen baldin badire, ja hor espektakularrak dire. Bai. Gu ere zonaldekoa gara, eta egia esan ordu bateko bueltaxka hori eta probatu dugu, eta egiten oso pollita, ateratzen zara berritua, eta sensazio oso berezia da, zaldi gainean gozatzea paisaje guzti hauetaz, pena merezi duen gauza. Pensatu, ni egunero ibiltzen naizela hemen, paraje hontan, eta naizela nekatzen. Eta ja batxut urtiak hemen, egunera badat zerbait difentian eretako. Jendia, paisaia, paseantiak, edozin.
Hori da, eta Arizkunen ordokin zonalde honetan ere leku lauak ere badire eta polita ez? Bai, polita da, mengua polita, zoragarria. Bai. Zaldien zainketak, alde batetik bai bazkatu behar dire, azpiak atera behar dire, ze zainketak ego behar dute? Azpiak ateri, pixkat egunero ikusi, zaldiek nola dauden, hortako pues, behar da hemen egon, behorekin, kontinuamente, orduan hori da pixkat. Kasko aldetik da, sufritzen dute uniz, tarteka behitu hartzaile? Tarteka behar dena da ferratu. Hemen, arenean taula ibiltzeko hor ez da behar mina, hemen bai. Hemen behar da mendian ibiltzeko eta behar dire ferrak. Eta ferratu behar da hilaute eta erdi bat eta bi tarti hortan. Eta bueno, horrek ere beraiek sumatuko dute, ze pixko bat ibiltzeko gustorago, min gutxiago sufritzen dutela. Bai, badire zaldiak ibiltzen aldirela ferri gabe, bino ez denak. Denak ez. Orduan, ferrekin beti golpiak eta amortiguatu egiten du. Ez, hori da, pixkat. Bestetik zalditiko zaldi kopurua, zegit batzuk sartzen doaz poliki-poliki, hor pixot joan bar da zaldi berria sartzen, gazteagoak hori ere azkenen urtea pasatzen dire, eta bueno, pixko joan bar da txandakatzen ez. Ba, ontako hobenak dire, pues, 18, 19, 21, eta gero zaldi berriak sartzekin gaztiak, hoiek irakustente gaztiri. Hola izaten da generalien, orduan beti izan behar dire bietik. Songi, Alejandro, ikusten dugu zoriontsu zarela zure zalditegian ez, disfrutatzen duzu zure ofizio honetaz, eta bueno, hori ez da gutxi ez ez. Hola behar da, bestenaz, tortzen denak ere ez du disfrutatuko. Eta erakusten ere gustatzen zaizu, aurrei, gazteri, adindueri, azkenan ez duzun esperientzia hori, eta bereiek zaldi mundu honetaz disfrutatu ezaten, inkulkatzen edo pixko transmititzen dezuzuk ere, bueno, afizio hori. Hori da, eta hori behar da gainera, eske bestenaz, aser eta hola ezin da, behar da pixkat transmititu eta gaztiri bazpadare, zeratik horiek direk ero heldu direna kontara. Badakizue, zalditegi haunitz, badire Euskal Herri mailan, baina ordoki bezalakoak baten bat izanen da, baina paraje zoragarri hauetan zaldiaz ibiltzea, benetan gomendagarria. Eskerrik asko Alejandro eta beste bat arte. Bueno, zueri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi eta hurrengo bat arte. Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea.